Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan saioari hasiera emateko Urdazubira joanen gara eta bertan etxelekua baserri gasnategian alde batetik Ana Mari Bengoetxearekin egongo gara, pixka bat gasnategiaren inguruan solastuko zaigu, pixka bat nola joan zen pasan urteko denboraldia eta urtengoa nola espero duten, eta Ana Marekin egoteaz gain, baita ere Xabier anaiarekin egonen gara. Bera, etxeko hartzaia edo hartaldeaz batipat bera arduratzen da, bera ardien inguruan ere solastuko zaigu, eta ondotik saioari amaiera emateko Elizondora joan, eta bertan Josu Sarobe albaiteruak pixko bat solastuko zaigu, klima aldaketari zer eragina egiten dioten haziendak, eta ikusiko duzu ez dela inbesteko azkenean. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan Urdazubira etorri gara eta hemen gaude etxelekua baserri gasnategian, gurekin Ana Mari Bengoetxea. Eta Ana Mari ja urte aurrera baduie, 2019 urte hau, eta zuentzako ere urte polita izan du da, ez? Azkenean denok oroitzen gara, Nafarroko gazta edo gasna txapelketan, bigarren postua lortu zenutela, beste Great Taste edo sari horietan ere bi izar edo lortu dituzue, eta garrantzitsuena sarietaz aparte da eguneroko martxa eta zuen gasnak saltzea, ez? Bai, hala da, azkenean, hori da garrantzitsuena, zeren uda pastu da, gehien bat, akitu da kanpaina, eta udan gehiena saltzen dena, saldu da, eta sariez aparte oire kontatu behar da, bai. Nafarroko txapelketa hori Uarten ospatzen da, hartzai egunean, aski ezaguna, eta beste lehiaketa hori Great Taste lehiaketa hori, pixkoa jendeak jakin dezan zertan datza. Great Taste da lehiaketa bat, egiten da erresuma batuan, da nebezu elkarte bat, gourmet janariak ibiltzen ditunak edo kontutan hartzen ditunak, eta egiten du pixkaten nebezu lehiatu edo behiratu elikaia guzien kalitatea, eta gasnain kasuan guri eskatzen gaituzte bialtzeko otsailan, hasten dire pixkaten negurtzen martxo aldera, eta martxotik uztailera ikusten dute gasnain evoluzioa, eta horren arabera ikusten dute ja mantenitzen duen produktua, gasnai, janariak, bere kalidadea. Eta horren arabera ematen dute puntoak, eta, gero, bi izarra hilatu dire. Zuek konkretuki, gero zure naia Xabiarrekin egonen gara, bera hartzai lanetan ibiltzen da gehiago. Zuek azken ere hartzai gazta elkartean zaudete, ez? Pixo bat gogoratuko dugu jenderi, hartzai gazta elkartea bere zer elkarte da? Bai, hartzai gazta elkartea da hartzainak gasna egiten dunak. Horrez da sartzen nebezu gasna hile erosten duten esnea. Behar du bakotxa berak in esnea lortu badu hartalde bat, eta bere hartalde esneakin iten da gasna. Eta hoi gara, elkarte hoi, eta bagara 100 pasa hartzain, eta ongi, azkenean ezkara hundiak ere, txikiak, bada kopuru bat, kopuru urtaik ez da pastenal, eta pixkaten elkartuta, ez dakit nebezu txikien elkarte hori egiten da indar gehiago. Gainaz, balore handiko elkartea, azkenean zuek hartzaiak zarete, zuen ardietatik esne ateratzen duzue, eta ziklo oso izten duzue, gasna egin arte. Gasna aldetiken ere, bi izenekin haitzen zarete, ez? Zatik azkenean Idiazabal jatorri izendapenaren barruan ere bazaudete, ez? Bai, hala da, hartzai gazta da alde bat, eta gero Idiazabal da bertze elkarte bat ere. Hor Idiazabal nebezu iten datzu pixkat negurtu, ja iten duzun gauza ongi iten duzun, eta gero egiaztatu ere hartzai gazta azkenean da latxa ardia kin egiten duzun gasna, eta orduan horrek iten du egiaztatu Idiazabalek. Eta bi izenekin ez, etxelekua eta Bengoetxea izenekin eitzen zarete, Bengoetxea jatorri izendapenean, ez, Idiazabalen barruan? Hala da, Bengoetxea dauka jatorri izendapena eta etxelekuak ez du, baino berez, gasna
modu berean egina da, bakarrik etxelekua fresko xau saltzen dugu eta bengotxe izenakin inagoa. Beti ere ja urte kuadrilla bat sektore honetan, gasnak egiten, eta arrautu duzu pixka bat zuen gasna mota, ez? Gauza asko hartu behar dira kontutan, faktore asko dire, baina pixka bat lortu duzu, ez? Jendeak badaki etxelekuako gasna bat, edo bengotxeako gasna bat, erosten dulekan zer nolako gasna denez? Bai, hala da, azkenean onbertze urte zaituta kusten duzu, ze maneretan iten duzu, nola ongi gaten bani zaitzu hobe hola segitzea, eta hartu dugu punto bat, gero, iten die urte batetik bertzera pixka zaindatu, ardilatxa beti kanpoan baita, eguraldiak ere egiten du hauniz, eta hala ere saiatzen za beti iten berdintxu gauzak. Azkenean hori da, ez, produktu natural batekin egiten duzuelana, eta natural hori, naturak agintzen du produktu horretan, eta badire aldaketa batzuk beti ere. Baina, zuen esku dagoen horretan, bai tamaina hartu duzue, eta berdin lan egiten duzue. Bai, hala da, beti berdin saiatzen za, baina beti azkenean ardia eta eguraldia eta horiek ere influitzen dute, azkenean. Hasi zinenetik, orain arte, urte pasatu dire, pixka bat lan egiteko moduan antzekoa da beti ere? Bai, antzekoa da, bakarrik, badire gauz berriak egiteko moduan, beti bilatzen duzu pixka lan egiteko moduan komodidadea ere, aixetasuna lan egiteko, gero bertze gisa ere inda uniz aldatu burokraziain aldetik, gutikiek izanik ere haundiei bezala exigiziak izaten dire, eta orduan behartuzu kumplitu. Udazkenean ja sarturik, urrian barna baguzi, eta beti ere udazkenean izaten da munduko gazta txapelketa, ez? Txapelketa garrantzitsua, polita eraberean, munduko bazter guztietako jendea elkartzen bai da, munduko bazter guztietako gasnak, eta zuek ere urtero joaten zarete edo bihaltzen duzu zuen gasna, eta aurten ez dakit nun tokatzen den edo noiz den? Aurten tokatzen da Italian, izain da urrengo astean, urriak 18an, eta gu seguraski ezkara gane, baina kusi ginuen tokatu zelaik hemen Donostin, hurbiletik nola egiten zuten, eta ze gasna pila eta mota baden, eta orduan puita dakusteko bai. Eta horretarako, urrengo asterako, lehiarako, gasna eraman behar da, eta zuen kasuan, okerrez baldin nago, pasadan astean edo eraman zuten, ez? Bai, bialia dugu, bai, eta orain esperatu behar. Hautaketa hori, gasna hautatzeko momentua, zuek esperientzia baduzu, badakizue gasna bakoitza noiz zeina den, ze ezaugarri dituen, erreza izaten da edo? Baita ez, igual uste duzu, zuki egina duzun loteoi arrunto ona dela, edo ona edo saiatzen za ona egiten, baina igual astentza edekitzen eta lehiaketako etzaitzu pixkat edo kusten diozu faio pixkat edo, eta pastentzara bertze lotera, eta hola pixkat egiten zara bat eta bertzea hautatzen eta jastatzen, eta oberena iduritzen zaitzuna hoi bialtzen da. Garbi dagoena, gasna hitz hona izanen dela, gero beste goza bada, epaileen aurrean zein aukeratzen duten, baina, gasna txarrik ez dela izanen seguru. Ez, azkenean denek bere eskunetek edo saiatzen da bialtzen, eta orduan kompetentzia handia bada, zen denak onak izatekin hautatzea, eitzen die erten dute ez dela errexia puntuak neurtzea, eta orduan kusi behar. Ea sortea baduzuen, aurrerago emanen dute, lehiaketa horren berri, Donostikoa behintzat tokatu zelikan, sortedunak ez, Euskal Herri mailan nolako lehiaketa bat egitea, eta kursalen eta berexia izan duzen, gueran izan du ginen, eta behintzat badakigu ez, orain esaten dutelikan aurten Italian izanen dela, badakigu ze lehiaketa klase denez. Zuek ere, bertatik bizi zenuten, gainaz, hartzai gazta elkarteak antolatu zuen ez, Donostiko lehiaketa? Bai, ala zen, orduan guk antolatu ginen eta guri ere tokatu zitzaigun pixka lan aitea, zeren bada unitz, behar die gestionatu, gaznak hilatzen dire, behar die multxukapatu mainetan, eta baina katadoreak eta hoi Londresetik egiten duzte antolatu, zeren da hango elkarte bat egiten duela okupatu katadoreak eta ekartzea, zeren mundu guzitik etortzen dire, eta orduan bizi ginen hurbiletik eta tokatu zitzaigun pixkat.
Eta ja poliki-poliki denboraldi berriari zeharka begira, ez? Bai, ja, aida bizkat, jateak edekitzen. Bueno, instantean torriko da, eta azaroan normalki ondarrera edo erditigoitik hasiko die berriz bildotxak eta ailatzen, eta, bueno, orain momentuan bertze gauzetan jo behar dugu. Oso ongi Anamari, segi zuen eguneroko martxan, eta, espero dugu, sorterik honen izatea Romako Italiako munduko gazta txapelketa horretan, eta, sorte handirik ez baduzu ere, sortedunak kontsumitzaileak, ez? Etxelekuako eta Bengoetxeako gaznak dastatzen eta erosten dituztenak. Eskerrik asko eta beste bat arte. Hoxe, mil esker, zuei. Etxelekuan jarraitzen dugu, Urdazubin eta nirekin Xabier Bengoetxea dut, Anamarin anaia, eta bera hartzaia, azkenean etxekoen artean antolatzen dute dana, baina ardura gehiena Xabierrek hartzen du hartaldearekin, eta Xabier, balaxe da ez, azkenean zu gaztea zaitugu, urte kuadrilla hartaldearekin lanean ez. Bai, urte ardiekin beti txikitei beti saltsatzen baino, bertzenaz hemen etxean gelitu 20 urte bai. Batu. Zu azkenean, hartaldearekin lan egitekin, badakizu helburu garrantzitsuena, kalitateko esne bat ekoiztea dela, ez? Azkenean Anamarik eta gaznategian, gazna on bat egiteko, lehenbiztiko gauza esaten dena, ez? Esne on bat behar da, ez? Halaxe da bai, azkenean gazna on bat egiteko materia primatik hasten da, eta materia prima esnea da. Esnea beti xuria da, baina xurien barren ezakizu zer den, baina azkenean kalitatea biltzeko behar da zaindu honiz bai. Ez dakite ze faktore dire pixka bat garrantzia izaten dutenak, esne hori kalitatezkoa izateko. Azkenean grasa, proteina, gero garbitasuna, ez mikrobio izatea, eta azkenean garbitasuna da gehiena baloratzen dena bai. Garbitasuna garrantzizkoa, eta gero ere zer jaten duen hautekan ere, badu zer esana ere, ze bazkatzen duen kontutan hartu beharrekoa ez. Bai, hori ala da, azkenean jaten badu bazka klase bat edo bertzea, gazna horrek bertze guztu klase badu, bai. Zuen kasuan, noiz hasten zarete ardiak jaizten? Gu ardi izen abenduen erditsutan nolazten ga, bai. Umatzen hasten die novembrein erdian, eta abenduen erditsutan dizten, bai. Eta gero denboraldia noiz arte luzatzen? Abuztuen erdi arte dola, gutxi biti, bai. Eta, abenduko esne hori, abuztuko esne hori, ez egit, tarteko esne horiek, desberdintasun handia izaten dute beraien artean? Desberdina da, azkenean lehenbiziko esnea izaten dute kantitate gehiago, eta grasa proteina aldetik guti xau dute arabera. Eta antzutzera akidielaik esnea da, erten duguna lodi hau, durakoz grasa eta proteina gehiago. Bai. Eta gero beti ere, hartaldea, ez? Zue badakizue zenbatxo gazna nahi dituzuen egin, zenbatxo saltzen duzuen, eta tamaina bat hartu behar da gauza guztietan bezala. Zuen kasuan hartalde aldetikan, tamaina hori hartu duzue? Bai, guk aspaldiko urtetan berdintxu ibilkika kopuruz, ardiko kopuruz, eta gero esneare berdintxu ibilki da, gero beti gora berak izaten di urtean, baina, normalki berdintxu ibilki da, bai. Latxa arraza, zorionez ere genetikoki asko aldatu da, asko hobetu da, zuen kasuan lan ondien duzu ez, mejora genetika horrekin ere, lanan sartu ez zaudete, eta garrantzitsua izan du da bilakaera hori ez. Bai, hala da, gu sartu ginen azlanan, ni hemen instalatu nintzela duela 20 urte, eta 20 urte duntan hauniz mejoratu da esneen kopurein aldetik eta kalidadein aldetik, azkenean sartu ginela 150 litro ginoen hartaldeko media bat, eta guaia doblatu da, orduan hauniz erran nahi du bai horrek. Bai. Eta ezagite ardiak gutxoera bera hartaldean zenbatxo urte egiten dute, edo nola joaten zarete pixkot hartaldea aldatzen berritzen? Urtero beti laurden bat aldatzen da hartaldea. Esnea emateko gu nahi dugu kopuru bat ematea, orduan ardiak media bat 6 urte agontatzen du, orduan esneko. Gero handi goiti bilotza iteko, balio du ardi horrek, baina gu nahi dugu esnea gaznaiteko, orduan hoi behin gehiago, ez du gola kontzen ardia bai. Eta belagaiak bazka aldetikan, nahikoa izaten da, nola antolatzen zarete bazkekin? Albazen bat etxekoa egiten dugu,
belarkia, gero dependitzen du ze uda egiten duen, gehiago biltzen da, guti biltzen da, baina, bueno, gehiena forrajea beti etxekoa alden bezen bat, hori delako hemengo bazka eta ardiek, hemengo bazka janez, esnea azkenean kalidade hobea du kanbuko baino bai. Eta reproduzioari begira, ez egite, hariekin, etxeko etxean baituzu hariak, inseminatzen duzue. Denetik azkenean, mejoratzeko egiten du inseminatu, beti inseminatzen die ardi kopuru bat, ardi txeko hobenetek egiten duzu inseminatu, zentroan dilako zahari hoberenak, eta gero handik azkuntza uzten dugu, eta gero azkuntza horietan uzten dugu harikoak, eta etxeko izaten dugu hariko batzuk goitek, eta hola azkenean gehiena inseminazionetik azten da bai. Orain urrian gaudela, ez dakit, tenore hau, sasoi hau, pixkot lasaiago izaten da zuentzat, perez ematen du gero pentsatzea, berriz ere ja jaisten hasiko gara, orduan etorriko zaigu golpe handiagoa, guain ze tenore izaten da zuentzat. Guai, ardien lanen aldetik lasaixago da, baina, kontenak itzaz, baina konten hasteaz berriz, orduan ez da bakarrik ardien lanak, badie kanpoan ere badie lana uniziteko, eta orduan guai ez duzula ordutegirik deizteko tenorik ez duzula, baina bertzenaz beti bada lan hemen nahi bada beserrian beti bada. Eta, pixka bat gero jaizten asterako, poliki-poliki hasiko zaretez, esne gutxiago izanen da, eta gero ez da esne gehiago, eta aldi gehiagotan esne gazna egiten ez. Bai, normalean lemizian izaten da ardi multzu bat erditzen da, lemizian iten dugu inseminazionekoak erdiazia, hola izateko kopuru bat, eta gazniteko hasteko esne pixkatekin, eta gero izaten da, otsailean martxoan esne gehiena izaten duguna, eta orduan izaten da gazniteko, baina gehienean bi egun egiten dugu gazna generalen, eta gehitxo balin bada, igual batzutan egunerore, baina generalen bi egun egiten dugu bai. Esaten dute ez dakit, nik aditua dute, Urdazubi omen da Nafarroatik ez, urtean temperatura media altuena duena herria ez. Goen ere, urrirun gaude, mauka motzetan, eta ez dakit temperaturi nahiko epela urte osoan izatea, edo behintzat neguak ez oso hotzak, eta udak ere igual ez gehiagi beroak hartaldean ere egokiak dire, zer ikusi izanen du ere pixko bateko izpenean dola, o? Bai, gusteko izan du, zeren denborak epel balin bada neguan eta udan azkenean bazka heldu da aixago. Neguan hotzik ez bada bazka heldu da, orduan neguan ere kanporatatzen badi ardia hobeki da azkenean, eta orduan esnea emateko aixeixo da hola bai. Osongi, Xabier, eskerrik asko, ja instanten asteak pasatzen dire segidan, konturatzeko ja ardia jaizten ibiliko zarete, eta segi zuen eguneroko martxan ongi gaitzen zarete eta eskerrik asko. Mil esker zuei. Elizondon gaude, Nafarroko gobernuak duen bulegoan, badakizue bertan, Josu Sarobe albaiterua aurkitzen dela, eta azken aldian zerresan ondi ematen nahi da klima aldaketaren arazoak. Eta hor tartean ere sartzen dute zenbaitzuk, pixka bat aziendak sortzen duen kutsadura. Pixka bat hori argitzeko asmota etorri gara, Josu, ez dakize punturaino aziendak kutsatzen duen hainbeste ez? Atetzen da periodikotan eta telebizioetan eta maten du, hemen hazienda manejatzen dutenak, abeltzantzak ganadurak direla batez ere, gehienak kutsatzen direna, eta saiatu behar da aragia ez diaten, eta gauza da informe hori lehitu behar da behar den bezala, ongi lehitu, ongi aztertu, eta berez ez da hain alarmista izan behar. Hori da ez, kutsatu edo zozer eginen du, baina ez hainbesteraino ez. Azkenean batipat kutsadura gehien zerkin sortzen da. Edo zein giza aktibidadeak beti kutsatzen dugu, igual da kotxekin hartuta, arropa erostekin, argia piztekin, gauza honitzekin beti kutsatzen nahi gara, aktibidade erabiltzen nahi dugu, hemen dugun rekursuak. Kutsadura edo kambio klimatiko efektu invernadero gehien egiten dutena dire 3 gasak. Bada dioxido de carbono, bertzea oxido nitroso eta bertzea da metano.
Orduan gehien kutsatzen duena eta gehien irauten duena da dioxido de karbono atmosferan denbora gehien egoten dena. Oxido nitrosoa sortzen da aktiba industrial batzuen bitartez, batez ere, eta kotxetatik ere bai, eta metano bai dela, pues bai, azindatikan sortzen aldena. Metano horrek, pues, hori sortzen da, pues, aziendak jaten durakoz belarra badu zelulosak, eta arteko bezala, eta tripetan zelulosatik atetzen da metano. Bino, metano horrek, pues, hori joaten da atmosferara, bino gutxi gora bera, 10 urtez, garbitzen da atmosferatik. Da ziklo bat nahiko sostenible batez ere, pues, belarra jaten duten animalien tartian. Adibidez, pues, dioxido de karbono edo nitrosoak, pues, hauniz denbora gehiago aguantatzen du atmosferan. Ezagit horren inguruan Europa mailatik neurriren bat hartuko duten, metan hori gutxitzeko edo ze aditu duzu edo ze iruditzen? Bueno, hemen hauniztan pues, bakotxak ikusten du partidua interesatzen zaion bezala, batzuk erraten dute, pues, igual, belarra jaten dutenak sostenibleagoak direla, bertze batzuk kontraz, pues, errain dute, bueno, pues, belarra jaten duten, belarra jaleak metano sortzen bali maute, pues, lagundu barko diogu, belarra jaten duten monogaztio deitzen zaiena, pues, azken finean, pues, egaztiek, oliaskoak eta zerriek. Bino horiek bertzaltikan baituzte bertze kalte handi batzuk, batez ere, pues, hoien janaria konpetitzen du gizaren janariarekin. Azkenean zerealak ere gu jaten altugu, orduan emate animaliek gero gu jateko, pues, iruditzen altzen inefikaza. En cambio gu ez gaude prestatutak belarrak xuxenean jateko, behiak edo ardik jaten duten bezala. Orduan, bueno, pues, azkenean, pues, bakotxak ikusten du, ematen du interpretazioa, pues, komeni zaion bezala. Eta belagai guzti horiekin da, mendiarekin da zer egin, ez? Azindak ez badu aprobetxatzen ere, nola bideratu? Hombre, azkenean ikusten dena eta garbi dena, bueno, pues, cambio klimatiko honek, pues, kausa honiz baitxula. Pues, ezten duguna, pues, kotxeak, bizi modu azken finean, bizi moderno hau, eta gero eta jende gutxi gehiago gara munduntan, asian gero eta gehiago da konsumitzen, eta hoi, orduan, bendik nik uste dut, ikusi behar duguna aspektua dela da, Nafarroan eta Euskal Herri mailan batez ere, pues, produzitzen dugun haragiakin, hornitzen alginun bertako jendea. Orduan, saiatu beharko ginen, pues, konsumo bat responsablea hoin, bertako produktuekin, kalidadeko produktua direlako, eta izten ertezuna, pues, ez ekarri limoi batzuk Argentinatikan, edo txuleta bat Nova Zelandatikan, hemen produzitzen dugun alimentuak, hemen bertan jaten aldugu, hauniztan, pues, izten erten duguna, pues, semi-estensibo moduan egiten direna, eta deno badakigu, pues, aixe kontaminazioa gehiago ematen dutena produzion intensiboan. Horren, bueno, gero dago prezio ez, azken finean, pues, egia da, leno, pues, familia baten konsumoa, janaria suponitzen zuen gehiena. Horren, pues, jendean nahiago du ozio gehiago, eta gutio janaria, baita ere, badakigu, pues, jornalak bajatu direla, horren jendea, logikamente, prezioi behiratzen dio. Baina, bueno, ni uste dut erten duguna, pues, bertako produktua konsumitzea arras importantea da, kontzientzia hori eta impacto aixe gutio izateko. Eta pixkote abeltzantza estensibo hori edo pixko bat bultzatu, ez? Intensibo gehiago kutsatzen baldin badu ez, pixko bat administraziotik hori bultzatu. Bai, principio oso izan barko zuen helburua, bultzatzea, bino baita aizten horten zuen, badire estudio batzuk, inkluso Inglaterrako gobernuak bulkatzen txunak, da, pues horreiek hartzen dute, al revés, pues, extinsiboi lagundu biharrean, naiz eta onuren informean patzen zuela, batez ere kuntzatzen zuena intensiboa, eta extensiboa arras, laguntzen zuela honiz gehiago, kanbio klimatikora, pues, bertze alde batzutik, pues, baita ere, pues, ahi dire, pues, bulkatzen bertze produzioen klasioi, gaizten erran duguna, dira egaztiak eta zerrikie, eta hori dire gaina batez ere, pues, konsumo handitu denak. Ze, por ejemplo, adibidez, Beikie, Nafarroan ondarreko 10 urtetan, uste dut, pasatu garela 8-9 kilotik, pertsona bakotxeko bajatu de 3 kilo urtero, jaten dugunak, eta ardikien hauniz gehiago. Horren dire produktu batzuk, pues, bizi moduen gatikan bajatzen dela konsumo honitz. Ikusiko dugu ze bide hartzen duen, etorkizunean gai honek ere, suposatzen du neurriak hartuko dituztela, eta, nekazari eta abeltzantzari nola eragiten dien, eta azkenean, bertatik bizi nahi dutenak, nekazaritza eta abeltzantzatik, ez diezaietela traba gehiagori jarri ez, eta, dute beste gai batzutan nun eskua sartu, gehiago kutsatzen dutena ez.
Bai, eta momentuz hemen dependitzen dugu beti paketik, pak ari diren negoziatzen orain, erraten duten ez nahi dutela pixka desbideratu dirgo gehiago lehenbiziko pilarretik orientatuta dauna produzionetara, bigarren pilarrera, hori da region edo alde bakotxak normatibak edo bai ere laguntza propio patzen altunak, eta eragina handia desde luego izanen du, eta batez ere hau dena ekologikoa eta impacto medioambientala eta hau dena. Eskerrik asko azalpen hauek emategatik eta beste bat arte Josu. Zuei arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi eta datorren saio arte.